Deitu ziguten, eta importantea da azpimarratzea deitu zigutela, ze azken finean borondate bat eta inplikazio bat behar da horrelako lan bati ekiteko, ez? Prozesu hori abian jartzeko. Ze prozesu horretan eskatzen dena da adostasunetara iristea. Orduan, prest egon behar duzu zure posizio ideologikotik edo zure pentsaera moldetatik pixkat mugitzeko. Ze azken finean enpatia pixka bat behar da jakiteko zer gertatu zaion besteari, nola sentitu duen besteak, eta ez bakarrik zure ideologi taldean ondo eta eroso sentitzen zaren horretan geratzea, ez, egin behar zara mugitu, ez. Eta nik uste dut, Errenterian bazegola ja sukalde lan bat horren inguruan eta bazeukatela garbi eta bazegoela konsensu handi bat eta konsensu osoa behar da. 11 zatitan puskatu zen ispiluan ta konpontzean hiruti ezberdinak bueltatzen zizkigun ta ez geunden ados ez ni ezta ere zu onartuko ez bagenu ta hitz egin nizun suntsipenaren logikaz burutua izan denaz bizitza asperren bat besterik ez baita musukatzean ispilua kristalak hautsi zuen Espainia. Odolatario. Odolatario. Espainia hautsiari. Yeah, odolatario. Odolatario. Ongi etorri, duela 7 urte ETAk behin betiko suetena iragarri ostean, Errenterian bizikidetza helburu zuten topaketak antolatzen hasi ziren bertako udalaren ekimenez. Oinarrian Argituz elkarteak osaturiko txostena, Errenteria 1946-2012, memoria partekatu baterantz. Argituz elkarteko kide dugu Berta Gaztelumendi. Bera arduratu da Sabino Ormazabalekin batera Errenterian gertatutakoari argazkia ateratzeaz. Oso argazki iluna eta gogorra, ez? Memoria disparoek zauritzen naute mugimendu berri bat eratu nahi dudan bakoitzean barraskilo hark ezkarta ugariz hornitua ederra egiten zuena aldi berean astuna. Errenterin 38 pertsona hil zituzten. Horietatik, eta guk horrela egiten dugu sailkapena, horretatik 28 izan ziren giza eskubideen urraketak, beste 3 ikerketa gehiago behar zuten kasuak ziren, eta beste 7, nahiz eta sufrimendua izan, nahiz eta indarkeri egitea izan, ez ziren nazioartean konsideratzen den giza eskubideen urraketa. Adibidez, ez dakit, Guardia Zibil batek bere buruaz beste egiten duenean, edo preso batek bere buruaz beste egiten duenean, ez da konsideratzen. Baina guk iruditzen zaigu oso importantea dela, kontestuan dagoelako, gatazkaren parte direlako eta une jakin batean gertatu direlako. Orduan, guzti horiek batu ezkeo, 38 pertsona hil ziren. Guk Argituzen jotzen dugu, nazioarteko giza eskubideen zuzenbidera. Nazioartean dagoen printzipio bat ere gurea egiten dugu, hau da urraketa berdinak, eskubide berdinak behar dituztela edozein dela egilea, ez? Eta orduan oinarri bi horiekin jartzen gera, ze giza eskubideen urraketak izan diren jasotzera, sailkatzera, eta hori da partekatzen duguna, ez? Guk egiten dugun memoria ez da inoren kontrako memoria, ez da sektarioa, baizik eta biolentzia guztiak aintzat hartzen dituen memoria bat, osatu nahi duguna, ez? Alde batekoak zein bestekoak, ez? Azken finean, guk egiten duguna da gertakizunak jaso, ez? Eta gertakizunak horiek objektibableak izaten dira gehienetan, ez? Hau gertatu da eta horrela gertatu da. Gero hortik aurrera bakoitzak ze interpretazio egiten duen, milaka interpretazio egongo dira, eta nik uste dut anitza izango dela, ez? Baina gure lehenengo pasoa da esatea zer gertatu den. Eta mahai gainean jartzea, eta gero mahaikide horrek egin beharko lukete, aztertu eta onartu, ze azken finean zuri gustatzen ez zaizuna da zenbaitetan zure arloko jendeak edo zure ideologi berdineko jendeak egin duena, eta hori ere onartu beharko duzu momentu batean, ez? Ongi etorri Errenteriara, ur handitan zaudete. Erreka desberdinetako urak azkenian ibai bateratu batea biltzen diren bezala, bizitzan ere bizitzak bildu egiten gaitu. Lehentxe edo geroxeago bildu egiten gaitu. Gure gaurko protagonistak ere parte hartutakoak dira Errenteriako udalak bizikidetza helburu antolatutako topaketetan. Saioan zehar gurekin izango dira Argituz elkartearen txostena osatu duen Berta Gaztelumendi ez ezik, Errenteriako alkate ohi Juan Carlos Merino, talde parapolizialek torturatu zuten Imanol Aizkorreta irakaslea eta utzitako lehergailu baten ondorioz larriki zauritu zen Alberto Muñagorri eta baita Mikel Ugalde ere Errenteriako euskaltzale ezagun eta bakearen aldeko taldearen sortzaileetakoa. Atzera uzten goazen aro horrek hemen Errenterian oso zifra gogorrak utzi ditu. 59 ume umezurtz, 51 ETAk hildakoengatik, beste 6 estatuaren segurtasun indarrek hildakoak, eta oraindik ere 2 kasu argitu gabeak. Zifra horiek mahai gainean jartzerakoan? Hori da realidade bat, eta realidade ukaezina eta bizkar eman ezina. Hori guztia dago geure bizkarraren gainean. Duela 78 urte jaio zen Mikel Ugalde Ugarte Errenterian. Egoera politikoak kezkatuta sortu zuen beste lagun batzuekin batera Errenteriako bakearen aldeko taldea. Herri mailan, geure artean, inoiz zatiketak eta sortu izan dira, ezin ikusiak, ezin ulertuak, eta azkeneko urte hauetan, alderdi honetatik asko gozatu da. Hasta ahí es fácil. Hasta ahí, sí. Prozesu ez da lineala izango, egongo dira gorabeherak, egongo dira kezkak, egongo dira zalantzak, baina oso importantea da garbi izatea egin nahi duzula, ez, azken finean. Topaketa 2. Euskal Herrian, politika pasioz bizi izan da. Esango zenuke Errenteria herri hiperpolitizatua dela? Errenteria oso, bakizu zer gertatzen den, herri maikia etela? Errenteria ere herri industriala izan da. Eta herri industrial horretan, langileek ez zeukaten inongo eskubiderik frankismoaren garaian, gero etorri zan trantsizioa, eta joera desberdina zeuden, batzuek, asanblearismoaren, aldeko apustu, mobilizazio apustuak egiten zituzten, beste batzuk berriz, sindikatuak, gehiago zeatu behar zirela ikusten zuten, hauekin batea auzo elkarteak ere sortuz joan ziran. Yo lo recuerdo en aquellos tiempos, pues desde la asociación de vecinos, la asociación de padres, la coordinadora de urbanismo, por ejemplo, esas asambleas de barrio, esas asambleas de Rentería y tal, yo también recuerdo haber participado. Juan Carlos Merino zuekin, Errenteriako alkatea izan zen 2005etik 2011ara, PSE Euskadiko Ezkerra koalizioan aurkeztuta. 70eko hamarkadan hasi zen parte hartzen Errenteriako bizitza publikoan. Y es curioso porque entonces mi ambiente, mi entorno, yo recuerdo que era, pues, muy plural, es decir, ahí nos encontrábamos un poco de todas las tendencias o de ninguna tendencia incluso, hasta que llegó un momento en que, sin darme mucha cuenta, pero sí que yo ya estaba en un lado y otros estaban en otro lado. Merinoren bestaldean zirenen artean Imanol Aizkorreta zegoen, 74 urte. 1983an bortizki torturatu zuten. 20 urtez bizi izan da Errenteriatik kanpo, 2003an itzuli zen. Había un denominador común que creo que es una cosa que con el tiempo ha ido desapareciendo, y era que teníamos fe de Vitoria. Orduan, herri bizia izan da, eta herri bizi honek, borroka egin du. Eta borroka, maila desberdinetan, bai politikoan, bai drogaren kontrako ahaleginetan, bai hirigintzan, bai. Eta momentu hontan tokatu zaio nolabait pakearen aldeko borroka egitea, eta hortan udalak, eta udala osatzen duten taldeek adostasunez merito handia dute, nolabait ontzi hau bideratzen egin duten ahaleginagatik. Udaletxean alderdi guztien arteko adostasunez, dio Ugalde jaunak. Izan ere Errenterian motivazio politikoari egotzitako bortizkeriak era askotako biktimak eragin ditu. Tiroak, atentatuak, bahiketak, ez dakit, kontroletan, zaurituak eta hildakoak, badaude emakumeei egindako bortxaketak, badaude torturak, ez dakit tipo askotako indarkeria dago, bestetikan biktimen profilaren aldetik, baita ere oso anitza da, badaude emakumeak, gizonezkoak, emakume gutxiago, bastante gutxiago. Lanbide ezberdinekoak, oso ezberdinekoak, batzuk Errenterian jaioak, beste batzuk kanpotik etorritakoak, ez dakit, oso zabala da. Urruneko herrialde bati buruz ari zela, idazle atzerritar batek erabilitako esaldia ekar dezagun. Noiz hondatu zen Errenteria? Gure gaurko protagonistek badute noski gutxienez erantzun bana. Saqué una plaza en el ayuntamiento y ahí ya, digamos, es cuando se da el gran cambio. Entonces, ya incluso para aquellos que yo identificaba como amigos o de la cuadrilla y tal, pues ya se rompió algo y no entendía ni, bueno, hoy día tampoco entiendo demasiado qué es lo que nos ha tocado vivir, pero sí, era esa persecución en la cual entraba, pues, de todo, desde amenazas, desde insultos, desde tener que escapar por pies porque lo que te venía encima no era para esperar tranquilamente. La sociedad estaba totalmente dividida, irreconciliable. Hombre, zaila da, ez dakit, zaila da hitza jartzea, sentitzen dituzun gauza horiei edo, porque berriro diot, nik uste gauza asko ez naiz kapaza razionalizatzeko, ez naiz kapablea, gestionatzeko, ez, da, beste munduan daudelako, eta azaltzen dira momentu konkretuetan, ez, nik, eszenak izan ditut, igual nere neskalagunakin oihan jolasten edo. Momentu batzutan, Bai, lasai hartu zure denbora? Maingiriak edo zerbait gainean jarri, eta, bueno, pues, txoatu egiten naiz, ez? Orduan, nik hori ez nuen lehen bizitzen, eta nik hori uste dut adibidez dela, mendian 5 ordu horietan egin ziaten zenbait gauzetako ondorio bat, ez nik, hain egin ziaten tortura bat izan zen bolsa, tortura ezautzen dena, ez? Bueno, nik bolsa, ez dakit zenbat aldiz jarri ziaten, gogoratzen naiz konortea bi aldiz galdu nula, Eta konortea berriz berreskuratzenean pentsatzen nuen, ba, amets gaizto bat zela, eta zeitxoan kontatzen nintzen ez dela horrela. Quemar el coche, como incluso asaltar el despacho del ayuntamiento para no sé qué buscarían. Claro, yo he vivido todos esos años, los he vivido aquí. Entonces, bueno, necesitaba escolta y para mí el tema de la escolta ha sido lo que más me ha machacado, porque es lo que ha hecho que, pues, ha estado a punto de, no sé, deshacer mi familia, por ejemplo. Behin zinegotzi batek esan zian, ez, galdetu nion, ze, bizkarzainekin da zer nahi de pasatea. Gu hemen bi eratako erasoak dauzkagu. Bat ETAren mundutik etorri daitekena eta beste bat bizkarzainarekin bizi behar izatearekin bizitza pribaturik ezin eginik gabiltza. Y bueno, pues esos años a base de tener que llevar escolta significa unas renuncias muy importantes. Falta de libertad, falta de intimidad. Bueno, gero hau izan da gure lehenengo txostena Errenterian egin duguna, Argituzek egin duena, eta hor gehien bat fijatu gera edo analizatu ditugu, bizitzaren kontrako urraketak eta osotasun fisiko eta psikoaren kontrako urraketak. Baina jakin badakigu urraketa gehiago eman direla, ez dakit jazarpena dela, adierazpen askatasuna dela, estorsio ekonomikoa edo askatasun demokratikoen kontrako urraketak, ez? Orain hurrengo txostenetan jasotzen ditugun datuak dira, baina hasiera horretan, nahiko mugatuak geunden datuen aldetik eta, bueno, hor zentratu ginen. No sé, te sientes condicionado por tantas cosas que, francamente, yo conozco, porque ya hemos hablado alguna otra vez, parte de tu historia y me parece momentos de gran sufrimiento, pero yo en lo psicológico sobre todo, también en lo físico, pero sobre todo en lo psicológico, me ha supuesto pasarlo muy mal. Es increíble lo que puede marcar, bueno, es estar en libertad, pero no ser libre. Hoy es el día que me cuesta mucho hablar de esa época, como sé que a ti también te pasa algo similar. Y al final también queda una pregunta, ¿para qué? Porque vemos que finalmente eso no ha solucionado nada y ha roto la vida a muchísima gente. Yo no le veo ninguna utilidad y eso me da más rabia todavía, por ver que he sido, como tú y como tanta gente, hemos sido objetos pasivos. No, no hemos, yo por lo menos no he elegido nada, me he visto inmerso en esa vorágine, en ese mundo. Yo ahí, en fin, lo hemos vivido juntos, hemos estado bastantes años intentando de alguna forma buscar situaciones de convivencia en común, de entendernos, y hemos pasado 3 o 4 años y bueno, hemos vivido de todo, nos conocemos bastante, las historias tuyas y las mías. A mí personalmente, toda esa experiencia me hizo crecer bastante como persona, pero yo no tanto, y lo siento no estar de acuerdo contigo, en el tema de yo pasivo, vivir... Yo tengo otra forma de ver el tema, ¿no? Es decir, yo parto de un hecho concreto, y es un hecho concreto que por otro no estáis de acuerdo. Yo parto del hecho concreto de que aquí hay un conflicto político, que ha habido un conflicto político, que sigue habiendo un conflicto político. Entonces, ese conflicto político en momentos, toma realidad de diferentes maneras, y ha habido momentos y muchos momentos en que ha tomado una realidad de actividad violenta, y esa actividad violenta evidentemente ha hecho sufrir a mucha gente, tanto de un lado como de otro. Pero el hecho de que tú te hayas sentido perseguido, como porque lo has estado, tú has sido objetivo. Tú has tenido necesidad de tener que estar todo el día con gente, con escolta y con todo lo que pueda suponer eso, de todo lo que tú bien has explicado, ¿no? Lo que no tengo tan claro es de que sois elementos pasivos, es decir, vosotros habéis hecho una apuesta política y esa apuesta política, para bien o para mal, algunos han entendido que es una apuesta política que sigue reprimiendo a ese conflicto que está por resolver. Entonces, en ese sentido, bueno, concretamente para la organización ETA, pues habéis sido objetivo político porque de alguna manera entiende la organización ETA que estáis colaborando en que ese conflicto no solo no se solucione, sino que estáis ahondando más todavía en el conflicto, ¿no? Entonces, al margen de que esto sea correcto o no sea correcto, yo lo que no veo tan claro es esa postura de pasividad. Yo sin quererlo, sin saberlo, me he sentido, me he metido, me he sentido, me ha llevado una bola de nieve y yo no tenía nada que ver, ¿no? Yo creo que sí tenemos que, Bien, pero que ver. En cualquier caso, tú comentas, y yo estoy de acuerdo, de que hay un conflicto político, indudablemente, pero es Me alegra oír esto, nunca te lo había Sí, oído. pero yo creo que, a ver, hoy mismo sigue habiendo un conflicto político. Por supuesto. Pero yo también creo haber dicho que lo que hemos pasado no ha resuelto nada de ese conflicto. Es decir, yo creo que porque se dejó de lado un principio básico, que es la violencia o el no matar. Bueno, el terror, el aterrorizar. Para mí la palabra terrorismo es eso, aterrorizar a la persona de tal manera que ya no es libre de actuar o de opinar, etcétera, etcétera, libremente. Entonces, conflicto, pues, y siempre, vamos, llámalo a lo mejor, quieres escribirlo con mayúsculas, ¿vale? Lo escribas con mayúsculas o con minúsculas, pero conflicto político, si es lo más natural que haya en el mundo, en la vida, en la familia. Vamos, yo no creo estar 100% de acuerdo con muchos de los que me rodean, y eso no me impide convivir, y eso no me impide compartir y empatizar, etcétera. Lo que ya sale de lo normal es cuando dices, bueno, cuidado lo que estás diciendo ahora aquí, porque a lo mejor te dan dos tiros al salir. Ahí es cuando, claro, entonces, ¿qué es lo que haces? Pues ya de entrada ya pierdes tu libertad de expresión, etcétera, etcétera. O sea, conflicto sí, pero bueno, pues intentemos una de dos, o resolverlo o siquiera convivir, porque hay cosas muy, bueno, terribles, puedes incluso decir, con las que se puede convivir o intentar resolverlas, ¿vale? Pero lo que ya hemos visto, la pena es que para eso tú, yo y muchos miles de personas hemos tenido que sufrir mucho para descubrir que no hemos avanzado en ese tema nada. Es mi opinión personal. Σαν βγεις στον πηγαιμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Τους Λαιστρυγόνας και τους Κύκλωπας, τον θυμωμένο Ποσειδώνα μη φοβάσαι. Τέτοια στον δρόμο σου ποτέ σου Bakegintzan, elkarbizitzan aitzindari izan zarela esan genezake? Ez. Bakearen aldeko taldeak sortu zenituen? Bai, baina ez dut nik, aitzindaritzarik ez dut. Hemen egokitu ginen zerbait egin beharra dago, bakoitzak bere bizitzan aurrera egin behar dugu, zer, besteri kontuk eskatzen ibili ordez zergatik ez gara gu geu, baketiarrago egiten. Horrek zer eskatzen du, konpromiso bat, alde batetik, konpromiso politiko bat, informazioa eta eskuratzeko, adi adi egoteko, erreala zer egiten dun jakiteaz gain, beste mundu bat badagoela ere jakin eta bizitzeko, eta gero bakoitzak, dezakentxo hori, aportatzen saiatzea. Zuk ikusten duzunean jakineko momentu batean, kaso lehenago ustez lagunak zianak edo eskolan elkarrekin dabilek, eta kaso egiteari uko, eta kalien pasata kasoik ez, eta zer, eta. Ba, batek ez daki horrek zertan bukatu dezaken. Χωρίς αυτήν δεν θα ήμουν στο θρόνο. Άλλο δεν έχει να συμβεί. Agintarien kontra edo errebindikatzen danean gauza bat da, baina gero zure bizilagunen kontra errebindikatzen duzunean oraindik gauzak komplikatu egin daitezke, ez? Norbaiti kaso egitea, suposatzen zuen nolabait haien launa ote nintzeneko susua zabaltzea edo bide ematea. Maila hontan ere nik uste gauzak lasaitzen dijoaztela, poliki poliki. Zergatik uste duzu ukatu dizutela agurra? Ba, behin ere ez dut jakin, baina, bueno, nere zea zan, susmoa zan, ba, beraien edo jakineko aukera baten aldeko nabarmenki izan ez naizelako. Ba, ez neon ETArekin ados, ez naiz, herriaren izenarekin ez naiz ados egon, hori jarri nahi izatearekin. Eta, bueno, pentsatzen da hortik joango dela. Harreman personaletan ez dut arazorik izan nola inorekin ez dut aparteko triskantzarik edo, ez, ez, ez. Azkenean jendea uste baino hobia da. Όλο φυσά και βρέχει. Πιότερο επισημώ να δω παρά να πω. Στη ζωγραφιά αυτή κοιτάζω τώρα ένα ωραίο αγόρι. Yo ahora todavía aquí estoy hablando con miedo. Es decir, con miedo a que, dónde está el límite donde hago apología o dónde está el límite donde estoy infringiendo la ley porque estoy haciendo desacato a la autoridad o estoy... me explico. Uno de los grandes sufrimientos que ha sufrido este pueblo, desde el lado donde yo lo he vivido, es el tema de la tortura. Oficialmente se ha hablado de ella como que era una consigna de los militantes para desprestigiar los cuerpos policiales y tal. Bueno, visto así, alguien puede pensar que es cierto, pero si yo luego me encuentro con gente, con compañeros que me explican lo que le ha pasado en comisaría, en los cuarteles, que no tiene ni una necesidad porque no hay nadie que esté escuchando ni mediáticamente, ni estratégicamente, políticamente, ni interés, está hablando conmigo y me está contando lo que le han hecho. Eso es verdad, eso hay una verdad. Y eso es una cosa que no solamente se ha omitido y se ha escuchado, sino que y lo siento, los partidos políticos que en ese momento formaban los gobiernos, pues no han tenido valor o no han querido o no han hecho nada. Biktimen politikak egin dira egilitzaren arabera, ez? Horrek esan nahi du ETAren biktimak oso garatua dituztela bere erreparazio eta bere aitortza prozesuak, eta aldiz estatuaren orbitako biktimak, horretan zulo handia daudela, ez? Gauza asko egin gabe daude, aitortza oso gutxi egin dela orain arte, ez? Eta horrek asimetria sortu du, ez? Eta horren isla, aurkitzen duzu baita ere Errenterian, ez? Torturatuak direla, edo emakume gazte horiek jaso zituzten bortxaketak, edo Francis beraren kasuan. Nik uste dut urtetan egon direla, inongo, ez dakit, errekonozimendurik gabe edo hurbilketarik gabe, eta bestetikan nahiz eta momentuan, Errenteriako gizartea, erreakzionatu zuen, manifestazioak egon ziren, protestak egon ziren, gero ja urteko isiltasuna egon den, eta erakundeak oso berandu arte ez ziren azaldu eta ez kaso guztietan. Francis izeneko laguna aipatu du Bertak, transexuala zen, aurre egin zion euskaldunei buruz gaizkiesaka ari zen gizon bati. Eta gizon horrek tiroa jo aurpegian eta hil egin zuen Francis. Hiltzailea polizia zen Errenterian zegoena. Ez ezagunagoa da, seguruenik garai hartan izan zen bortxaketen segida. Ondoren Bertaren ahotik entzungo duzuen moduan. Ez zan bakarrik Errenterian izan, baina Errenterian hiru kaso jaso genituen, hori izan zen 1979 eta 1980 artean, oso epe laburrean, hor, eskuin muturreko indarrak, parapolizialak egiten zuten, neska gazteak, bahitu, kotxe batzuetan sartu, modus operandi antzeko erabiltzen zuten batekin da bestekin. Hau da, kotxetan eramaten zituzten, armak erakusten zieten, mehatxatu, toki bakartietara eraman, galdetu beraien lagunaz, familiaz, informazioa bildu nahian, eta bortxatu. Horrelako hiru kasu egon ziran, Errenterin, eta geografikoki baita ere oso, zehaztua zegoen nun, Irun Donostiko bidean, Pasaian, Errenterin, Irun, Donostian beran, Donostian, Maria Jose Bravo hil zuten gainera, 16 urteko neska, Loiolan. Eta, baita ere, Batallon Basko Espainolek edo, errebindikatzen zuen, eta gainera beti esaten zuten horrelako ekintza gehiago egingo zituztela behin bortxatzen zutenean neska gaztia. Guztira ez Errenterin, baina guztira nik uste dut garai hartan eta baita ere Bizkaian izan ziren kasu batzuk eta nik 16, 17 inguru izan ziela. Hauek, zigorgabetasunean geratu dira oraindik. Bai. Bai, neon ikusten pixka bat zinemako kartelerak eta tipo bat etorri zitzaidan. Han eskatu zian zua, zigarro batekin. Baina hola hitz egiten zidan, sentitu nuen beste bi pertsona zetikan nola eta esan ziaten que no haga ni momento raro, danos la llave del coche y tú vienes con nosotros. Sartu ninduten, aurrean bi, atzean bi, eta ni atzeko bien tartean, burua hankatartean sartuta, atea ziaten, niletik antiraka, lurrea bota zidaten. Ni momento batzutan saiatu nintzen buelta ematen ikusteko norbaiten aurpegia ia gero identifikatzeko holako zerbaitekin, baino burua mugitzen nuenean bakoitzean alde bate bestea, batek han betian zegoen eta horrek ematen zion ostikada bat aurpegian, eta bueno, no, ni muevas la cara y tal. Hau da, bost pertsona, osea, txikitzen pertsona bat, txikitzen, batek bizarra kentzen, bueno, bizarra erdia kendu zidaten aurpegi batean, beste ilea kentzen, besteak golpeka barrabiletan, bastar guzitan, bat zegoen oso kurioso, hau oso izango zen, ez dakit teknikoaena izango zen, edo, porque, bazegoen tipo bat, 3 ordu ez dakit zenbat denbo pasa zen, denbo guztian giltzurdinak golpe eta golpe, eta ez zen golpe oso fuerte, zian golpe txikia, baina giltzurdinan ostikada, pam, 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 gero ulertu nun, gero ospitalean, hospitalizatu zidatenean, odola azaltzen zen, pixakin eta nahastuta zegoen odola, nik uste bere pentsara izango zen nere giltzurdinak, lesionatzea, ez. Eta etortzen zen tipo bat, osea, Imanol, te van a matar, te van a matar. Claro, nei bartzen hartzen ziaten ni nintzala, eskualdeko ETAren, arduraduna, ez? Eta orduan denbo guztian nahi zuten izenak eta izenak eta izenak eta ia nun naukan nik ez hau, ez eta beste, eta izenak eta claro, nire baneukan lagun mina bat, oso laguna, iparraldean zegoena, etako militantea zena, eta nik, bisitatzea joten nintzen, eta, bueno, eta ¿dónde estuviste? No sé qué, no, eta, bueno, pues sí, iparraldera jo nintzen, ez? Eta ikusten zuenean, que yo no decía, hostias, be, oye, venga, eta bego, beste sesioa, eta berriz, eta beste sesioa, eta berriz etortzen zen hon. Eta pasatzen zuten beste fase batea, eta beste fase izan zen bortxaren tortura hori, ez. Haize gabeko hiltzen zehala ikustea ezin duzula, oso gogorra da tortura hori, beste erak, oso tortura gogorragoak ere egongo dira, gogorra dira, baina bueno, nik bizitu dut hori eta nik hori oso gaizki pasa nun. Konortea lehen esan dut uste bi aldiz galdu nuna. Ni gogoratzen naiz, ez dakit ze oihuak botatzen nituen, edo momentu batzean me quiero morir o matarme holako zerbait. Ah, te quieres morir, eta ni gogoratzen naiz bi aldiz nola eman ziaten pistola, ez? Eta ni pistola hartzen nuen eta buruari botatzen nion tiroa, ez? Baina, claro, pistolak, deskargatua zeuden. Hombre, ni badakit ez naizela oso kontzientea hor hilko naizela eta dena bukatu. Nik pentsatzen, bueno, han hilko naiz eta gero berriro jaioko naiz, ez? Ez duzu pentsatzen, baina ni momentu hortan hain gaizki, hain infernu gogorra egiten ari zitzaidan, nahi nun, bukatzea, eta bukatzeko, beak eman ziaten aukera, ez? Beak irri egiten zuten, ai, jo puta, este encima me ara, no sé qué, ez parra, ez? Nei hemen, Oreretan, Alamedan, lagun batek ikusi zuen ere nola harrapatzen ziaten eta nola ematen zidaten. Eta bueno, hori jarri zen harremanetan nere familiakin, anaiakin, eta hori hauek seituan jarri zuten, salatu zuten, desaparecido, profesor, no sé qué, de Zabalbide, desaparecido en circunstancias extrañas y tal. Eta ni gogoratzen naiz, ben artean nola komunikatzen ziat nostakin horekin, con el jefe de turno. Behar bada, ni pentsatzen dut, esan ziotela, oye, el tema está denunciado, alguien os ha visto cómo lo llevabais a este tío, o sea, que aparezca, o que ez dakit nola ze terminotan hitz egingo zuten. Baina ni baino gehiagotan pensatu izan dut, behar bada lagun horrek ikusi izana, orain bizirik hemen nagoela arrazoia dela, ez? Gero hor badao beste puntu bat, gutxitan aipatzen dana, eta nik ez nuke aipatu gabe utzi nahi, eta da txibatoen kontua, txibatoak. Nik ez dakit txibatoak zer realidade izan dian, ez daukat datorik. Errenterian asko izan dira? Izenez bai, baina, askotan pentsatu egin dut, beraiengan, beraien galtzetan jarrita, pentsa gezurretan norbait txibato dela zabaltzen baldin bada ze nolako kaltea egiten zaion horrei, inongo kulparik gabe, eta defensarik inondikako armarik gabe, ez daka, txibatoa haiz, eta orduan, txibatoa haizelako, ez nauk hire tabernara joten, eta txibatoa haizelako ez diat, ez haute agurtuko, eta gero gainera txibatoa haizelako goizeko ordu egitean deituko diat, ez dakit, esan nahi dut, eta igual ez da. Igual ez da. Ni nehonek, kasu txiki bat izan dut, Euskal Jai batean, hemen tokatu zitzaidan mikrofonoan hitz egitea, eta nik, nehonek, presentatu nuen, ekintza, dana jips josiak, arratsalde osoan egon ginen tira eta soka tira da zea, batzutan jende animatu, bestetan, eta kuestio da gero eraman egin ninduten, hurrengo egunien eraman ninduten Guardia, zea zibila, Gobernu zibila. Eta 3 egun pasa, eta batek esan zien, ni bazekiat zeinek, denuntzia zeinek jarri dun. Jakin nahi aldek, eta esan nien, ez dut jakin nahi. Ez dut jakin nahi. Ez dut jakin nahi, zergatik, claro, ez nun, lasaiago biziko nintzen bestela, bai, hala eta, hala ez balitz eta ez, ez zuen erremedioik eta bai, oso, orduan, nik benetan, izan ez dia nahi, izan ez dia nahi, eta sofritu duten nahi ni barkamena, baina barkamen osoa eskatuko nieke, zergatik bere haien lekuan eta bere haien familietan leku, osea, jarrita, bizi behar da horrelako egoera bat. Eta inor gutxik aipatzen duen kontua da. Ikusten dudan ez da, ni berriz, bai, zergatik oso gertukoak izan ditut, salatuak izan direnak edo salatuak herri mailan. Topaketa bat. Zure aitaginarrebak gutxigatik ez zuen motxila bonba, motxila hura hartu. Alberto hori aipatu diozu inoiz? Kurioso da, baina nik Alberto Muñagorri ez nuen ezagutzen, da oain arte, oain dala hilabete pare bat edo hitzak, zea elkarrizketa bat egin zion, elkarrizketa oso ona iruditu zitzaidan da, Jontxo, ba, nik Alberto ikusten dudanean, baina ez nuen ezagutzen. No, Hola, Alberto. Muy buenas. ¿Qué tal? Muy bien. Gabon. Gabon. Jo, ya tenía ganas de saludarte. Gure artean ez dago 45 urtetik gorako ia inor, duela 36 urte Alberto Muñagorriri gertatutakoa denbora tarte luze honetan gogoan izan ez duenik. 10 urteko mutikoa zen orduan Alberto, eta kalean zegoen motxila baten ondotik pasatzean eztanda egin zion eta utzitako bonba paketea zen. Mutiko hautsiak aurrera egin zuen, dio Albertok, batez ere ama izan zuelako beti ondoan. Ella me inculcó sobre todo que no debía de odiar, que no debía de acomplejarme, que no debía de tener complejos y que tenía que vivir con lo que desgraciadamente ese atentado había dejado, las secuelas que había dejado ese atentado en mi cuerpo, ¿no? También me enseñó mucho a perdonar, a saber que el perdón no iba a cambiar nada de lo que me había ocurrido, pero sí iba a marcar el cómo, ¿no?, mi futuro. Soy de Rentería de toda la vida, y como hemos estado charlando antes, yo recuerdo a mi pueblo, lleno de violencia, lleno de altercados, lleno de odios, lleno de rencores, lleno de malas caras, de malas palabras, de malos actos. Y hoy me pongo a mirar mi pueblo y creo que en eso estaremos todos de acuerdo. Es un pueblo mucho más abierto, mucho más agradable, y yo lo que quiero, construir, ¿no? Es decir, quiero aportar algo para que esto sea todavía mucho mejor y para que sobre todo no volvamos a cometer los errores que hemos cometido, ¿no? Es posible, después de una situación de estas, vivir con humor, vivir con optimismo? Yo creo que sí, el humor ya es dependiendo de la persona, ¿no? Pero sobre todo es importante para mí, considero que es muy importante vivir sin odio, es decir, el odio no es una buena mochila que haya que llevar. Yo creo que no te deja construir tu vida, no te deja construir tu futuro, y no te aporta nada, es decir, y seguramente aporte más sufrimiento a la gente que tienes cerca y que te quiere, ¿no? Es decir, porque ven que tú no consigues ser una persona feliz, no disfrutas de la vida, cosa que en mi caso, yo tengo que decir que me considero una persona feliz, una persona que intenta superar todas las dificultades, a veces que, bueno, pues ahora recientemente he empezado a correr, yo siempre digo que las cosas se pueden hacer, que puedo correr más rápido, más despacio, mejor o peor, pero bueno, podré correr, ¿no? Y con el tema del humor a mí me ha ayudado, a mí me ha ayudado mucho el reírme de mis, pues bueno, de tu propia situación, de mi propia situación, ¿no? Pues voy a contarlo, porque bueno, pues en casa muchas veces mi madre me lo dice cuando me quiere decir como diciendo, ay, que no has, eres un poco cabezón así, me suele decir, ay, Muñagorri, Muñagorri, hanka bat eta bi belarri. Belarri. Mi madre siempre intentó que no me quedase en un rincón, mi madre me ayudó mucho a saber que me iba a caer mil veces y que me iba a tener que levantar solo el resto de mi vida, ¿no? Hey azoka eguna dugu gaur, auzoan nire balkoitik entzuten da burnien arteko zaratak, atontzen postuak hornitzen, zentzuen ospakizuna, kolore uzaiak, ez natzerako prestena. Azoka eguna auzoan, jende guztia agurtzen da elkar, ireiken doa jako harriak, munduari bira Irun herrian. Azoka eguna, atzo euria hondarribia plazan, izar gorria pizten da, Mosku kore horienekin. It's like one big happy family, yeah. Julen Mendoza alkatea, EH Bilduko ordezkaria, barkamena eskatzen eta Errenterian, Bestearen lekuan jartzeko irudimen falta izan dela dioenean, hori entzutean, pentsatzen duzu, joño, zerbaitean aurreratu dugu? Asko, asko. Alde batetik, aitortu behar dut, Julen Mendoza asko maitatzeaz gain, benetan sinisten dut berarengan. Eta berak dioena ez da konplimentuzko zerbait, baizik benetan horrela bizi dulako, eta etorkizunari begira bide hori dala adierazten eta bizitzen duelako, ez da. Orduan, pentsa ezina zan, giro horretatik sortutako, alkatea termino hauetan, hitz egitea. Eta gero horrek esan nahi du, etxe barruan ere lanien ari dala. Oso erraza da, jakineko kargu batetik, pla, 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 pla. Baina, claro, barrutik ere zea bat behar du, babesa behar du, eta nik ez daukate barruko zea bizitzaren berri, baina dudarik ez dauna da, hor lan bat badaola, egiten ari den lan bat daola, eta honek guztiak baikortasunerako zea ematen digula, ez da. Give to those who need an helping hand. ¿Cómo lo veo yo? Pues bueno, has empezado con una frase diciendo que te consideran optimista y yo te digo que a mí me consideran más bien pesimista. Bueno. Con lo cual, Entonces tenemos mucha tarea para hablar. Sí, en fin. Bueno, el futuro. Yo vivo las, bueno, desde, yo creo que desde que ETA deja la actividad armada, desde que parece que ya está, en fin, como muy hecho que va a desaparecer ya esta semana, evidentemente, va a abrir nuevos escenarios, y de hecho ya están abiertos nuevos escenarios de funcionamiento. ETA va a dejar de porque guste o no guste al que sea, ETA ha estado marcando la agenda política en este país muchos años. Entonces, yo creo que va a llegar el momento de hacer política de otra forma. Yo entiendo desde siempre, desde los postulados, evidentemente, de lo que yo, donde yo me siento, que es la izquierda abertzale, nosotros hemos llegado a una situación donde, yo lo suelo decir con una parodia, y es, creo que hemos metido el barco en el arrecife. Nos hemos pegado ya demasiadas veces contra la pared por intentar hacerlo todos solos. Hay puntos mínimos que tenemos que llegar a acuerdos con otras fuerzas, por lo menos para resolver cuestiones que son para mí fundamentales o son urgentes. Una de ellas, evidentemente, es la situación de la dispersión de presos, la situación de presos enfermos. Otra que nos costará más llegar a acuerdos con otras fuerzas o con otros compañeros es el ejercer el derecho de autodeterminación, que para mí es fundamental para que, de alguna forma, esos estadios de violencia, no sé si desaparecen, o por lo menos sí se minifique mucho. Pero me parece que la sociedad no se está muy por la labor. Lo digo, yo trabajo en la enseñanza, tú antes hablas de pedagogía, yo también te hice pedagogía, y trabajo en la enseñanza y trabajo con chavales de 17, 18, 19, 20 años y veo una veo una falta de información grandísima, pero es que el problema mayor que veo es que no tiene necesidad ni ganas de tener información. Es decir, yo entiendo que una de las grandes características de ser jóvenes es la rebeldía. Es decir, si no eres rebelde con 18 años, pero rebeldía ante lo que sea, no digo que rebeldía ante la opresión nacional, no, rebeldía, es decir, ante lo que te quieren imponer, ante el profe, ante las instituciones que no te posibilitan un trabajo digno, ante la patronal que te va a explotar y que te va a hacer contratos de un día, ante todo eso, si no revientas, si no te rebelas, ¡uah! Hombre, lo has definido muy bien y estoy <laughs> bastante de acuerdo contigo, que no ves en la juventud ese interés, esa preocupación, ese estado de rebeldía, etcétera. Bien, pero a lo mejor habrá que trabajárselo eso, por un lado, porque claro, también... No te me molestes no, por lo que te voy a yo decir. te he dicho cosas que seguramente te van a molestar, o sea que tú me puedes decir a mí las mismas. Que a lo mejor es que hay que plantearse que no son ellos los que están equivocados. Posiblemente, por supuesto. Entonces, ningún problema, para que no me moleste nada. Si tú tienes una idea, si yo tengo una idea, pues sé que me toca trabajarla, batallarla, difundirla, luchar por ella. Porque claro, lo triste en ese panorama que comentas, que el de hoy, claro, eso es triste, pero como es triste también que tú hables de lo que estamos hablando aquí, en esos ambientes, dices, ¿de quién me hablas? ¿Quién dices que era? Me da igual, Lasa y Zabala quién era, o Ortega Lara quién era. O sea, es que no lo saben y eso sí es triste también. Pero bueno, pues oye, trabajemos <laughs> por el futuro. Bueno. Que así sea. O que se le parezca. O que se le parezca. Hemen nun ezautzen, ba ezagutu behar diat. Ezagutu zak, esaten nion ere buruari, ez dakit ezagutzen, bale, konforme, ezagutu zak. Eta beakin harremanetan jarri hai. Pero yo te quiero hacer una confesión, Alberto. En el caso tuyo no tengo ningún remordimiento porque las circunstancias eran las que eran, no nos conocíamos, un chaval, tal, oyes. Pero yo no estoy del todo tranquilo en el sentido de cómo haya podido responder a lo largo de estos años y en el tema de la violencia de ETA, ¿eh? Nunca me ha gustado y siempre que he tenido oportunidad pues, me he mostrado en contra, pero en relación con las víctimas yo no sé si he sido lo suficientemente sensible y tengo esa mochila de que, ¿fruto de qué? No por razones ideológicas, sino que era tal el miedo y la situación de asfixia que hemos vivido que incluso pues, tener esa visión, ¿no? de compartir, de empatizar, y sí, alguna de ellas lo habré hecho, pero igual podía haber hecho más. Y esa es mi confesión. Saiatu zara zu askotan egiten alkateak eskatzen duena bestearen lekuan jartzen? Bai, gehiago egin nezaken. Gehiago egin nezakeen. Nola gauza handiak egiteko gai izan ez gean, ba gauza txikietan. Ba, zeatu, ba, agur soilak, ¿qué tal estáis? Nola zaudete? Zea, zer moduz duzu semea, eta, ez dakit, keinu personalak, nolabait hurbiltasun hori sentitu dezaten. Baina ez behaiei laguntzeko, baizik haien beharra dutelako. Ni ez naiz inor haiek gabe. Ta, zeak, biolentziaren ondorioen sufrimenduetan nolabait nere ere egiten ez baditut, ez naiz gizon, baina benetako, gizona izatera ez naiz iritsiko. Yo nunca tengo el afán ni de juzgar a nadie, ni de culpar a nadie, ni... Pero pienso que la sociedad tiene que hacer un poco de autocrítica en general, digo, hablando pues, del pueblo de Rentería, tiene que hacer un poco de autocrítica, o la sociedad de Euskadi, cómo se comportó, ¿no?, en relación con la violencia. Ese silencio, quizás en algunos casos acompañado de miedo, en algunos casos de no saber cómo acercarse, ¿no?, a las víctimas. Yo, joder, tengo que decir, yo con 10 años o con 15 no hacía este tipo de reflexiones, pero joder, me pregunto, Cuando me ocurrió a mí el atentado, los padres, con todo el cariño que pueden tener hacia sus hijos, la única preocupación que tenía un poco el pueblo de Rentería era que sus hijos no darían una patada, porque se había dicho que yo había dado una patada a una bomba, que no darían una patada a una bomba, ¿no? Sin realmente analizar que, joder, la Sin entrar en el fondo del problema, ¿no? La preocupación debía de ser que no se pusiesen bombas, ¿no? Ni bombas, ni existiera esa espiral de violencia, ¿no? Entonces yo creo que la sociedad tiene que hacer un poco de autocrítica, tiene que analizar cómo se comportó. Siempre digo que es el que esté preparado para todo ello, porque eso nos va a ayudar a marcar nuestro futuro. Encantado de... Y si un día te quieres venir a correr conmigo, ya sabes. Alberto, aupa. Apa.